atzo jakin genuen iregintza saiak ez duela baimenduko Pablo Alzola mezkitaren irekiera. Erabaki honek Bildu udal taldeari ez gaitu inondik inora harritu, ez? Bai bat dator bai alkateak zein Ricardo Barkala irigintza saileko sinegotziak egindako adierazpenekin. Non mezkitaren irekiera galarazteko borondatea, guretzako borondate argia erakutsi dute hasiera hasieratik. Ez duguna inondik inora sinesten da atzo zinegotzi honek edo udal gobernu honek emandako argudioa. Pablo eta argudioa honako hau zen. Pablo Alzola mezkitako bultzatzaileak ez dutela lokala egokitzeko obra lizentzia eskatu. Argi baino argiago dago, honako hau trikimailu legal bat dela, eta trikimailu legal hau erabili dutela benetan erabaki politiko bat dena iskutatzeko. Mezkitaretako bultzatzaileak ia urtebete daramate tramite ezberdinak burutzen, non mota guztietako eskaerak jaso izan dituzten udalaren eskutik. Aforoari dagokionez, isolamenduari dagokionez, eta hainbat kontu, ez? Eta urte honetan, urte guzti honetan zehar, ez zaie behin erez inongo obra lizentziarik eskatu. Baina, orain, kasualitatez, bete behar hau aipatzen da. Orain, non aurreko udalbatzan onartu berri den lizentzia guztiaen bertan bera geratzea. Ordenantza, kultu zentruen inguruko ordenantza hori idatzi bitartean, ez? Guzti honek zer esan nahi du? Mezkita, Pablo Alzola mezkitako bultzatzaileek ezingo dutela ateak ireki, ez? Jarduera lizentzia baldin badute ere, zein berrikusiko den, zein lizentzia hau berrikusiko den, ordenantza berria ateratzen denean. Eta, klaro, gauzak horrela, guk Bildu daltaldetik pentsatzen duguna da, argi baino argiago dagoela, zer den gertatuko dena behin ordenantza hori eskutartean daukagunean, ez? Guretzako ordenantza berri hau onartuta, mota hauetako erabilpen bateragarritasuna, hau da, kulto zentroena, bestelako erabilpen batzuekin izango dela erabiliko duten aitzakia, orduan, ordenantza eskua artean daukagunean, jarduera lizentzia galarazteko, ez? Bestelako erabilpenak izan daitezkela itze bizitzak, espazio publikoak edo dena delakoa. Zeren eta guk uste dugu, EAJ edo udal gobernuarentzat gutxitan izango dira bateragarriak mota honetako mezkita bat eta auzo batean egon daitezkeen bestelako jarduerak. Eta beste behin ere erabakia hartzeko orduan honako honetan ere ez da egongo irizpide teknikoak, baizik eta guretzako beste behin ere behin ordenantza edukita ere irizpide arrazistetan eta jatorria eta zorlekua dela eta baztertzaileen irizpidetan oinarrituko dira. Eta kasualitatez, betetako mundu honetan, ez gaitu harritu ez da ere, Pablo Alzolako mezkita izatea baimena eman ez aiona eta Konzepzion kalekoari bai ordea. Barkala jaunak dio, bigarren honetan, Konzepzion kaleko mezkitaren kasuan, leku aldaketa bati buruz ari garela. Baina guk zera galdetzen diogu geure buruari. Ez da izango bigarren mezkita hau Bilbozarrean kokatua dagoelako ematen zaiola lizentzia eta Pablo Alzolakoaren kasuan Basurton kokatua dagoelako ez. Eta ez du erangingo baita ere, eta horrek kezkatzen gaitu, hauteskunde batzuen atarian gauden heinean, boskak oinarrizko eskubideen gainetik egongo direla. Erabaki honekin, gure ustez, Bildu udal taldetik argi geratzen da,
udaletxe honek udaletxe hau gobernatzen duen alderdiaren lehentasunak zeintzuk diren eta zer motako balorez guztiak dauden beraien politikak eta beraien erabakiak. Eskumako politikak. Non eskubiden murrizketa lehentasuna daukate. Eta murrizketa hauek soilik pertsona batzuei eragingo die. Ta guretzako beti berdinei eragiten die murrizketa hauei. Murrizketa hauek. Horraitik, Barkala jaunari justizia hitzaz edo hitzarekin ez hitz egitea eskatzen diogu. Ez dezala esan, berak esaten duen moduan, edo esan zuen moduan, ez? Legezkoa da kontzesioa lizentzia etenaldiaren aurretik egikaritzea. Adierazpen hau gure ustez gustu txarrekoa dela deritzogu. Barkala jauna, galdera bat egin nahi diogu. Zintzoki uste duzu erabaki honen atzean justizia dagoela? Benetan uste duzu erabaki honekin Bilboko hiritargoa sinetziko duela udal gobernu honek pertsona guztiak modu berean tratatzen dituela, maila berean kokatzen dituela pertsona katoliko, musulman eta edo erlijiori gabeko pertsonak? EAJak Alderdi Popularraren laguntzarekin aurreko udalbatzan hiritargoaren eskubideak arriskuan jartzen dituen erabaki bat hartu zuen. Gobernu honek jarrera fundamentalista eta xenofoboen aurrean amore eman du. Eta eskakizun tekniko hauen atzean eskutatzen den gauza bakarra gure ustez aurretik esan dugun moduan arrazismoa eta intolerantzia dira. Guzti hau dela eta Bildu udal taldetik bere erabakian atzera egin dezala eskatzen diogu Barkala jaunari. Eta Pablo Alzola kaleko mezkitaren irekiera baimendu dezala. Modu honetan bakarrik bermatuko direlako pertsona guztien eskubideak eta ez soilik bakar batzuenak.